Bueno, Aritz, 24, 25 ikasturtea bukatute, zein da zuzendaritza taldetik eitzen duzuen balorazio orokorra? Bueno, balorazio orokorra positiboa dela esango neke. Ja pasan ikasturteak eman dozkun eskola ezagutzeko eta klaustro ezagutzeko aukera, aurten ja barrura begire uste dut balorazio oso positiboa dela. Gure helburu esan barruko antolamenduan ordena ipintzea eta estrukturatzea, ikusita eskola handia dela eta ikasturterik ikasturte irakasle aldaketa handia dagoela. Orduen, bueno, nik uste dut horko eremuen lan handia egin dugule. Bueno, ikasturte honetako aldaketarik nabarmenena edo esan aldugu izan dela, egoaztenetan umiek 70 urten dizela, ezta? Zein da aldaketa horretatik ateratzen dizen ondorizoak eta zelan joan da funtzionamendue? Lehenengo urte izan da ondorioa oso positiboa edo balorazioa oso positiboa da. Emon dozku tarte horrek, lehen sortu barik egon ziren 10 talde eragile edo azpitalde sortzeko, kurrikulumetik hasitze, euskera batzordera, elkarbizitza batzordera, heriotzaren pedagogia batzordera, orduen sortu dagoz batzorde edo lan talde pilo bat, eskolako irakasleak baten edo bestean danak egon dire kokatute, eta bi ordu horiek emoten dozkuen eta emon dozkue aukera kontzienteki gai horrek hartu eta gai horretan lanien jartzeko. Akta bitartez helburuek ondo finkatute, uste dut aprobetsatu duguzela bi ordu horiek eta adibidez kurrikulum lan taldeak kriston lan egin dabela eta lehen esan dugun estruktura hori finkatze horretan aurrera pausu itzelak eman direla. Elkarrezketa hau ikaslab gelan grabetan gabiz, gela hau aurton jarri da martxan, eta lehenengo urte izen da bertan proiektu ezberdinek aurrera eroan direla. Zelako izan da lehenengo urte eta zein da urrengo ikasturteetara begire aprobat gela honek eukiko da ben norabide? Bueno, ikaslab gelaren ondoan irrati gela dekogu, orduan amaraberri sisteman gauzela oinarritzute edabideak eremuek kriston garrantzi zedeko, orduan aurten ikaslab gela sorkuntza gela horren barruen lagundu dozku eta balizo izan dozku edabide horiei irtera emoteko. Orduen aurten Zirsat aldizkaria bi astero publikatu da, gela honetan egin dabez montajea, gela honetan egin dabez eraiki dabe aldizkari hori. Irratia egin da egunero, ziklo desberdinetako ikasleak erabili dabe irrati saioa egiteko. Lumopetik, Gernikeko 15-etik gora lekutan Lumopetik aldizkaria be 3 hilero atara da, ziklo bakoitza joan da leku horietara eramaten eta hemen sortu da hori ere. Orduan aurtengo ikasturteko balorazioa ikaslab gelari buruz oso positiboa da. Eta badeko ilusio bereziz datorren ikasturtean telebistaren eremu ebe sortuko dugulako ikaslab gela honetan. Eta orduen edabide barru horietan gelan umeak eitzen da zen lan desberdinei irteera emoteko ikaslab gela oinarrizkoa izango da eta datorren ikasturterako ilusio horregaz hasten gara. Bueno, Aritz, apur bat, eskapeta gela eremu horretatik edo hain den beste garrantzi handi zenboten jakoen beste talde txuet da eskolen komunidade talde txuet baino talde handi dana. Eta jakin nahi du apura zuzendaritza taldien zelako garrantzi zenboten jakoen komunidade horreri? Zutabe da. Eskolako komunidadia azkenien bere seme alaba dire eskolan deko usenak. Beraienik askotan esaten dugu zuzendaritza taldetik, beraien elkarlana eta markajea eta beraiekin lan egitea ezinbestekoa dela. Komunidade batek osatzen dabelako eskola eta komunidade horretan egiten diren aldaketak eitzen dutzuelako eskola hobe baterantza eruti. Orduan jantokiko proiektutik hasite ja urte batzu doazela. Jantoki orduetan bideratzen diren eskolaz kanpoko ekintzak pedagogikoki jantokiari emoten dotzien zentzue. Dantzari egunegaz eitzen dugun elkarlana.
formakuntza desberdinak bideratzerakoan, bai heriotzari buruz, bai teknologiai berriei buruz bideratu da zen formakuntzak oso esanguratsuk izan dire eta jente asko agertu gara. Berriro diot, elkarlanean jarraitzea ezinbestekoa da, eta zuzendaritza taldetik eskertzen dugu, azkenien komunitateak egiten daben lan bolondrez hori eskola kalitatezko eskola baterantza bideratzeko ezinbesteko zutabe da. 25 ikasturte bukatute zuek ja datorren ikasturtera begire zabizie lanien, zeintzun die zuen taldetik apur bat markeo zuzen helburuek edo? Helburu garrantzitsuena izango zen, hasi dugun bidieri jarraipena motie. Lehen esan dugun moduen, eskola handize gara, ikasturte batetik bestera irakaslegoaren mugimendu handize da. Oso interesgarriz eta pedagogikoki baliotzu edan amare berri sisteman gauz, baina urte batetik bestera hori jakindura hori edo sistema horretan lan egiteko irakasle berri formatzea, adibidez erronka garrantzitsua da eta hori da helburuetariko bat. Eta gero lehen esan dugu moduen, ordutegi barruen antolaketa, laguntzen antolaketa, ikasleen aniztasunari erantzun emoteko antolaketa, barrura begire nahi dugu jarri, uste dugulako barrukoa gero eta estrukturatu hau gero eta hausnartu hau eta kontzienteki eraikita dagoen einien erantzune ikaslieri esanguratsua izango dela, orduen horrantza nahi dugu joen. Eta aldi berien, Gernikera bai atera jende, ezta? Lehen esan dugu moduen, komunitate egaz batera, eskola publiko moduen, Gernikiko eskola publiko moduen, bai nahi dugu gure presentzia herrian gehitzie, eta horretako badeko guz aurre ikusite proiektu desberdinek.